ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon eta ongi etorri naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten dugun Gamerauntzia irratsaioa. Bideojokoen munduko gaurkotasuna lantzen dugu eta beti izaten da nazioartekoa eta Euskal Herrikoa. Bi buruz ibiltzen gara eta gaurkoan nerekin aurreko astean ez bezala Aritz eta Lander, gaurkoan Aritz anima jaku eta errealizazio lanetan ere badabil, opa, atzaldeon. Atzaldeon. Aupa, atzaldeon. Esatia gaurkoa dela saio berezi bat, badakizue ostegunetan, Twitchen egoten gala, zeiterrietan, eta gero astearteetan, naiz irratean FM-an botatzen dela hau bederatziretan, eta gero badaukazuela aukera podcast eta YouTubeko, Twitcheko emisioa YouTubeen ikusteko, eta baita podcasta jaitsi eta entzuteko aukera. Gaurkoa esaten eman bezala, ospatzeko saio berezi badala, urte bete egin dugu, eta, iaztik ona ibili gara euskara eta bideojokoa batzen, naiz irratean. Zorionak, Hori da. Guretzako bentsi zebizionak, ez? Ia txatetik non aukizaten bada, baina. Enitzen gogoratzen, pentsau ze azkar pasatuen urte bete. Horrek seinale hona da, gustura pasatu degula. Hori da. Eta, nik uste dut baita sensazioa, denbora guztian, ez dakit egondan programarik, ez duguna euskarazko titulurik aurkeztu, bentsat azkenengo urtean seguro ez. Eta, bideojokoi buruz jardun dugu, eta beti egonda itzulitako euskarazko tituluak, eta nik uste dut politxo doiala, dana, orokorrean industria eta ingurua. Zalantzari barik, kristen ritmoagaz gabiz eta igartzen da, aritzi izan da bena, urte bete pase da, baina beretan, askotan ez dakitxe harinoko saioan zeri buruz dugun berba, nazteitzen dutaz ja, ez? Normala da moduen, baina bai, albiste piloa landu duguz, da asko amengoak izan direz, behin da barriro gara ez, bertoko albizteri buruz eta jokuri buruz berbetan, orduen hori seinale oso ona da. Eta hori, gaurkoan be antzeran ibiko gara. Hori da, gaur albisteak, eta gero analiziren bat, Nintendori buruz, eta nahiak gehiago esatera. Ondo badiritzozue, albisteekin hasiko nitzake. Vale. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Vale, lehenko albistea, Lander zuk esatazu ez? Bai, ja ekainien esartzikotan gauz ez, eta badakigu bideojoko zalentzat horrek zer esan nahi daben, aurten ez dagongo eiru azokarik ez, komente gendu moduen hilegin da, pintxete aurten behitxet ez, ia atran urtien barriro gozatzeko aukeri dukogun. Baina, halan dabe, enpresa handizek zein txikizek ez, txikizen elkartiek, ez dabe udako aurkezpen handizeri uko itxeko gogorik dukin ez, ez dabe ukin olakorik. Eta, aurreko saio batien komenten duen, Xbox eta Bethesda garrantzitsuen ekimena egongo dela ez. Baina, oin azken egunotan oinoko gehiago baiztatu dire, osake horrek apurruete ezagutzera jungo gara. Lehenengo eta behin, ekainak bederatzi, horre dekogu ez, Geoff Keighley kasetari ezagunek, Mr. Dorito kengo da ben Summer Game Fest, zuzenekoa izango da, Summer Game Festek gauza asko batzen deuz, baina berez zuzeneko propio bat ingo dabe, esan dugu moduen ekainak bederatzi. Arratsaldeko 8:00. Bertan hainbat joku aurkezti espero da. Pasan urtien bertan ikusi gendun lehenengo biderrez Elden Ringen gameplays ez, jokue berez lehenengo biderrez hor ikusi gendun. Horretaz aparte zan egon gauza askorik. Baina, egize da urten eirue bera ez talez egongo, ez gehiago espero da, oinoko Geoff Keighley aldetik gauza gehiago egotie. Ganera, joku handizek ez dakik usentzuk izango dizen, baina bai indizentzako Day of the Devs deituniko ataltxu bete egongo dela, ez? Bertan, indi desberdinek egongo dire jokuk aurkezten, eta hori, adibidez esan dabe Double Fine bera egongo dela aurkezten, ez da berez indi bat, gaur egun Microsoftena da, baina, injerrazko dekie industriako atal horren artien, ez? Gero aurrengo egunien, ekainak 10 Netflixek esan dugu ingo dabela bere aurkezpentsu bet.
bideojokuek bakarrik ez, aurkezpen orokorra izango da, baina bai egongo da bideojokuntzako atala, ez? Netflix Geek eta Week deitzuko da, aste hori. Baina, bueno, ekainak 10 oinoko ordue zehazteke dau, baina batez be gailu mugikorretarako lanak aurkeztuko da, ez? Berez lanak, bai, justo igual esatera zeiaz, Netflixen gamingen atala, badaki dagoala, baina sekulan ez geratu ikustera, baina, karo, nola funtzionatzen da asuntuak? Aplikazioa die jaitxile izkenak Netflixez aparte, o streamingeko gozaba da? Gauza raroa da, izetez doa, Netflixen aplikaziotik Androiden badau seguru, iOSen ez dakitz badauen, baina kontu da gero lotzen dutxule, ez da berez Netflixetik bajatzen duzuzela jokuek, bai lotzen txu, dauz, hori ez da, zerrenda badeki jokuena, eta rutetxu Play Storera edo danadalakora bertatik bajatzeko. Holako gauza arraro bat da, egiz esan, arpidetxa sistema arraro bat. Baina, bueno, kontu azken batien hori da, ez da, dekizela danetarik, baina mugikorretarako joku simplienak esango du, azken batien handizek asko doakoak dire, bestalde Nintendo eta honek aparte doaz, orduen eskaintza arraroa deki, ez? Baina, bueno, euren asmoa ja azken urtietan ikusi da horretan sakontzeko da lauzak beste maila batera igarratzen diren, ez? Aurkezpen honegaz. Gero, bueno, aurrera jarraitzute, ekainak 11 Wholesome Direct ikusko dugu, dala, ez, indie atseginen eta holan, ez, alaizen zuzenekoa. Bertan, bueno, Puffballs, Sim, Ublets, hau ikusi den dule azkenengo Nintendo Indie Worlden. Horako joku koloretsu eta politxek erakusteko helburu edukitzen dabe. Nahiko ondo dabela, ez? Horren hori txute gauz, azken batien aurkezpen handizetan tiroak ez, borrokak eta holako ikusten, beste kutsu bateko jokuen zuzeneko agotie betizetan da politxe, eta nahiko joku interesgarrizek erakusten da bezanera. Eta, bueno, barkatu Lander, baina gitarrei eskerrak eman berdiozku, zerrai bat egin diguta, Twitcheko zuzenekora. Beraz, eskerrik asko. Hoize. Hori, ez da Wholesome Direct hau izango da ekainak 11, arratsaldeko 6:00. Gero, urrengo egunin datoz ja benetan potentik izango da izenak. Alde batetik dekogu Xbox eta Bethesda nazta, komente gendune, arratsaldeko 7:00 izango dela, ekainak 12. Bueno, hori da segurunik, etan hori ilusio gehitzen txinduzkune, ez? Starfield eta beste danak ikusteko, ia zer deki. Hori da bajoia ondien emango eskuna gero. Segurunik. Bueno, hala da nik espero dut, euren jokuetaz aparte hor alde horretik egongo da bajoitxu, aparteko jokuek bertan biltzi, ez? Capcom, Sega honen aldananak, bertan egongo dira azken batien. Gutxenez bajoiana Starfield atzeratu zutela, lehenagotik izan zuten. Hori bai izan zela bajoia momentuan. Baina, bueno. Zalantzari parik, Baina, bai, segiza hori ikusten da, Fortza bat, Halon, Forza hori seguru. Boize, hau ekainak 12 izango da arratsaldeko 7:00, baina gero apurrot berandu hau egun berien, 9:30 egongo da PC Gaming Show. Hau dela PC Gamer agerkari zen, ja urte luzez egin da, 7. urte izango dela, hau zuzeneko hau etxen da bena. Eta nahiko bereziz izaten da, apurrot luzi egin da igual, baina joku interesgarrizik egoten dire, eta urtean jasan da bez, Warhammer barriz egongo da bertan, Immortality, nahiko interesgarrizik moten da bela, hor Arman 4. atala, gerengo dugule, lastarengo dugu horri buruz berba, ez? Holako, batez be PC-ko jokuek, baina, azken batien, gaur egun PC-en urtean dana, ize edo nun dagule zo, kontsolatan, danantzako zuzeneko izaten dela bezan leike. Bai. Zuzeneko nen txarra izaten da ritmo oso lentoa ematen dutela. Oso. Txorra asko gaz, eta ez, horre denpori galtzen, eta amorru moten deuz. Eta garatzaileak itzeiten jolasagatik, baina atal teknikoa, eta zera, nik ez dakit, eiru, ez da eiru, baina esan dezakegu hau eiru faltzu edo alako zuzedaneo badala, nahiko lentoa gehatzen da. Adibiz, Microsoftek oso ondo egiten du, aurreko urtean bikaina intzun. Osea, jolasa eta gutxi ditzen. Hori da, ez, nesipenien zer komenteti ondo dau ritmoa mozteko da apurubetez kudatzeko, baina, hor ikusten gauzen joku gaitxi da, kezi txapa gotetan, ez? Eta denpori galtzen, eta aurkezpen bat ez da izan behar 2 ordukoa, berez? Ez badeko zuen edukirik, hain ordu erdikoa eta listo, ez da besterik. Hori da. Eta gero,
azkena falta dena da Nintendo, ia surte apur batera ikusten dugun bere aurkezpen bat, betikoa ez, egiz esan, Nintendo eiruen esan egoten bere direkta aparte etxen bidena, eta listo. Orduen, igual aldaben mantendu hori zen. Bai, nik uste den dutela, aunque sea zerbait txikia. Bo, jauzi naiz, ez dakite konturatu esaten. Bai, ni bai. Jauzi naiz. Komentatzea, pixkate nik, Warhammer 40K ez dakite bilizaten Space Marinera. Ez? Bai. Niri pena ematen da, berez niri gustatzen gatena gehiago zan, egite zegena, zela zan, Dawn of War. Eta gero sekuela guztiak, hori estrategiako hori askoz gehiago gustatzen jaten. Ez, eta hau azkenean hirugarren pertsonan, Bai, hori hau da aksinozkoa, da Dawn of War estrategia. Baina, bueno, hirugarren agazo horre polemik egon zan, ez? Estrategiatik pase zirela olako moduko batera, edo... Ja, ez dakiten nahi zibili, ni bigarrenera pixkati bilin izan, eta batez ere lehengora. Baina da unibertso berdinean bi jolas, bi adarre india, edo simpleki, de repente, estrategitik pasatu dira shooter bat izan. A ber, eske Warhammer 40K da monstruoa, da liburuak, azkenean da maiko joku bat, eta orduan badago estrategiako atala, baina gero esaten da, pertsonai honi buruz ere egingo dugu akzioko joko bat. Eta orduan, azkenean zu Warhammer 40K, ez dakizu ze joku dan, hartu arte eta ikusi arte zer dan, izan leke gauza bat guztiz diferentia. Bai, genero pilloa ikutzen dabe, zer egun, Warhammer honenak. Ez dakite, konparatzeko zer, igual izan leke Witcher eta Gwen bezala, karta jokua eta Witcher izan dut, ez? Aunque hori bai da bat justo bestetik irtetzen dala, ez? Hau esan izango beste. Izango zen historia berdinetik, eta eratzea bi joku desberdin. Bera, leheno Lander da nitzeiten jarnu geana, League of Legendsen unibertsuan, ba, edian egiten, ez? Lola daukau, TFT daukau, Ruined King daukau, borrokako jolas bat ateratzen nahi dia, bizkat estil hortara, ez? Hori behar batean komentatu behar dugu, eh? Eta zehatik bai. Spin-offak eta... Eta Landerrek ikusi du seria Arkane eta horregatik ikusitzen behar. Bai, hori da, pila guztien. Arkane ikusi baldin badoze, dago Marvelen serie bat, What If, ez dakite beraz dagoen ero zela dan, da, zer gertatuko litzateke, eta da baita animaziokoa, oso ondein dabe bai, eta oso txukuna da. Ez da igual bideojoko batian hori agertuta, baina, bueno, Marvele baduka bere bideojokoen hori da, así que... Vale, hori zan. Bale, igual honegaz bukatzeko ez, azken batien game irautxeatik saiatuko garela ez, zuzeneko gehizenan jarraipena etzen, edo betxet interesgarrezena, Xboxena seguru ingo deula. Seguru baietz. Eta hoize, bertoko gure Twitcheko kanaletik jarraitzeko aukeri izango duzu. Bai. Eta bueno, Landerrek leheno esan du bezala, arma lau epatuko denun, eta oain tokatzen da. Eta bueno, arma lau ez da berez arma lau batik itzitea tokatzea, ze, Bohemia Interactive anuntziatu du arma lau garatzen nahi diala, sorpresa, mundu guztia zakiena. Baina sorpresa eman dutena da, Arma Reforger izeneko jolas bat atera dutela, Early Accessean, eta ez ustean hartu ditu, ze jolas hau da, arma irutik, arma laurako, alako tarteko puntu batean kokatzen da. Motor grafikoa laugarrenana da maki, baina oraindik ez daukate oso pulituta, ze jendea, kexatu da rendimentua eta ez dela oso ona. Baina, beste zenbait jendera ikusi eta rendimentua arma iruana baino hobeagoa dala, grafiko hobeagoakin, hortaz ez dakit. Early Accessetan logikoa izaten da, hardware konkretu batean ondo ibiltzea eta bestean gaizki. Baina, PC eta Xbox kontsoletan ibili alda, esan dugu bezala Early Accessean, zerbide goiztiarren sartu da, ateratu da. Eta, non kokatzen gaitu arma Reforger honek? Armaren lehen jolaseko Eberon irlara itzulitzen geha, 51 kilometro karratuko mapa da, bastante handia, arma beti izaten da mapa handiak. Eta, gerrari dagokionez, arma iluk etorkizun hurbileko gerran kokatzen gintuen, arma Reforger honek gerra hotzean kokatzen gaitu, Ameriketako estatu batuak eta Sober Batasunaren arteko borrokan. Eta, hiru joko mota jarrituzte momentuz, Conflict izena una, Capture eta Hold, Capture eta Hold, eta Game Master.
Eta, bueno, azkenengo armatat behintzat potentziatzen nahi diana da, misioak eratzeko alako editore ahaltzu bat, ez? Egitea. Ja arma 3 nahiko potentea zen, eta, bueno, orain hori maila bat gehiagora eman nahi izan dute, pentsatzet arma 4 begira, komunitateak egin ditzan bere misioak eta gero gaina partekatzeko aukera izateko. Imaginatzet, lehenoko amentzat partekatzen zian Steam Workshopetik, orain jarriko zutela, ze komodoena dala. Oino zut, eurena daikila propioa, claro. Bai, Xboxen bejarri da belez, aukera bardine, egoztot euren plataformi sortu da bela danak ibiltzeko. Ariz, galdera bat, zu ibiltzeza bastante tiro jokutara o shooterretara, eta zu hemen ibili izan zara esmara? Bai, arma lehenengoan ustez ez, bigarrengoan da 3. bai. Eta esan dela bastante simulatzaile, ez? Gerran simulatzaile bastante ona. Entzuna daukat zenbait ejertzituk erabiltzen dula arma, ez logikoki disparatzeko eta hoiek, esanet, disparoa ez dezu praktikatzen, baino estrategia aldetik, mugimenduak egiteko, logistika aldetik hoiek zeiteko erabiltzen dutela. Ez da gize puntutaraino izangoen, entzun dauka baitare bohemia interaktifek jolasez aparte egiten dula softwarea militarrentzat. Olako beste adibide batzu badaude, adibidez, Assetto Corsa egiten duen kuno simulazionik egiten zituen autolasterketetako bizitza realeko autolasterketetako enpresantzat simulatzaile. Hori da, Refactor bai egotezan hor, ez da? Refactor Pro horregaz formula baterako da hitzen. Bai, eta, bohemiak olako zerbait bauka, eta arma, bai, jolas oso komplexua da, kontrolak bastante ortopedikoak zian, hori arma oraingoan asko errestu dituzte, ze auto batean sartzeko inbertzen nuen klik egin, gero menua goiti berazion batean aukera pila zauzkatzun, han aukeratu hartzen nuen, oso nahiko nekagarri egiten zen guzti hortatik pasatzea, hori soluzioa dute, simplifikatu dute, ez dakit nola geratuko dan gero, igual simplegia geratzen dan, ez dakit jendeai nola gustatu edo egon gustako. Eta, ja amaitzeko igual arma 4 gehiago, PC Gaming Showean erakutziko dutela, Lander lehen osan duen bezala, eta ikusiko dugu. Suposatzen da arma 4 pixka teknikoki hau baino hobeagoa izango dela, ze hau nik irutze zait dala batipat motor grafiko berria jendea probatu ezan, eta urtebeteko izango du, garapena izango du jolas honek. Hau da, askoz dioten mango. Azken batean, izalako zen izan hau arma 4, bera, zarbide goiztiarren, ez? Txuro hori deko bentset, matenduko dela bertan hartu niko dana, gero sartuko da beste maparen bat edo dana delakoa, edo igual beste girotxe bat edo, baina hori, hau izango dela olako, ez, prekuela moduko bat, azken finean. Bai, nire ustez, beta testerrak egitea nahi du jendeak. Azken finean, hardware kombinazio asko lortzituzu horrela eta informazioa daukazu. Arma 3gaz antzekoen bien, ez da? Early accessin atera eta bai. Eta, gero esan baitare, asko potentziatu dutela hemen modan gauza, lehen Holandarrak esan duen bezala baitare Xboxerako baude. Ze arma beti bereiztu izan da, ez? Modak bastante dituztela. Pentsatzeta orain, tresna gehiago utziko zizkioltela komunitateai gauza gehiago egiteko. Eta, bat hori ez, plataforma ofizial bat sartzen badezu, modak konpartitu ditzazketzunak, ordena joan sortutakoak kontsoletara ere bali dutela, hori oso ondo dago. Jo, zalantzari pare azken batien, ez, joko indarguni badan hori kontsoletara erutie. Lan asko da eurentzako, hori lortzik kristona da, eta jode, plataforma danak maila berie jartzen duzu bai, ez? Nitzako behintzete modak jokuen arabera askotan, ez? Baina joku erosteko, plataforma baten erosteko hori faktori dire. Bai. Bethesda gehintzun baitare kontsoletarako moda jarri izan. Fallout, lau o iru tamaxean, bietatik zintzen. Bai, baranda hori mugatute gotezen, ez? Lotza harkeri bat intzu, Bethesda. Gila ezin da espero. Bai, horako komusetarako lantzari parik.
Gero, ja armagazan baitxute, baina lotute honegaz, zenik hemen gitu egin sartu gote bizek tiro joku dizelako, ez teki antxik berez, baina, bueno. Activisionek iragarri du Call of Duty Barrize, bueno, Barrize dala Modern Warfare 2 remake ez, hori dala igual Call of Dutyrik ezagunena edo, bitxen diretzat, baiz, horretara sartu nazan ordu gehizen. Urriaren 28 kaleratuko da, ondino ez dabe plataformarik zehaztu, baina hori, segurunik eiru faltsu honetan ikusko dugu trailer barriren bat edo beste. Ez daukat erreza, Modern Warfare bila dau konsideratuta Call of Duty honena. Hortaz, remake bat egitea, remastera gauza da, baina remakea asko jokatzen. Bai, eta ganera azkenengo jokuek ez dire oso gondo urten, edo jentire jakia horren beste guztegu, orduen... Bueno, Warzoneak eukideu tiroia, ez? Ba, baina Warzone da aparteko... Bai, ez da, nire ebili izan da Black Ops 2, así que... Alare atera zuten Modern Warfare bata, remasterroa remaika, eta jendei gustatu zitzaion. Imaginatzen horreak egingo zutela bigarrena, baitare. Segurunik. Azkenien hori lehenengoan remake 2019koa da. Urbil dagoela berez, baina Call of Dutyn ritmora ez, oza, ja atara da beste bideo jokutartien, ez, orduan. Ba, ia zaitzen da, azkenien ez dinozu, a ber, histori erdi normaltzu bategaz, eta gameplay aldetik betikoan mantendute ez tekie komplikau, ez zer representitzeko, baina... Ez, baina da, komplikaua joku berriak etaratzea. Osa, benetan, ez da, editaratzen da, baina esaten duzu, jode, innovazioa, ez, kosta itzen da beste joku bat, grafiko oso antzekuekin, eta, jode, premisa niri gogorra pentsatzen da, osa, zelako garapena dauka, joku batetik bestera zelako aldaketak egoten die. Eskin bat izetiri ez da, eskin imaginetot, ez? Ja, aspaldin ez labili Call of Duty ez da, baina holako zuzera imaginetot. Grafikoki ez da barbaridade aldatzen. Ez, eta de hecho, azken atera zuztena zen Vanguard, bigarren mundu gerrakoa, erabiltze zitu gauza asko aurrekoa zelan, bueno, Vanguard bigarren mundu gerrakoa zen, eta aurrekoa zen denbora garreungo gerrakoa. Eta gauza asko esportatuta zauden, eta igual gaizki ateratzen zian, adiz, bomba Warzone ere bigarren mundu gerrara pasatu zuten. Torduan, bomba eskatzen zenunean, interfaza, benboan azaltzen zitzizun interfaz bat gaur egungo bombardero batek botatzen duena. Osa, antzematen zantzala, reskin bat egitea bakarrik. Ja. Ene ba. Activision. Bai. Hori da, jode, txurroa bezala saldu eta diru bain. Bueno, ba, beste albiste batekin joaten baldin baga, ez dakite gogoratzen dozen, baina 2020an hainbat joku, ez, ikistan arreka ez daukizeben, gogoratzen dut Among Us oso tope ibilizala, eta beste baita Fall Guys, eta batez be Fall Guys izan da ordainpeko joku bat, ez, ba, eukizeban arreka ez dabe esanguratsua da. Orduan, bueno, komentatzia 2020ko titulo hau, benetan ezagunenetarikoa eta arrakastatsuenetarikoa izan zala Twitchen munduan eta YouTubeen munduan, ba, doako izatera pasatuko dela laizter. Bai, Mediatonikek ekainaren 21etik aurrera doain eskuragarri jarriko dau, eta gainera plataforma gehiagotara iritsiko da egun hortan bertan. Orduan, bueno, nik uste dut momentu oso ona izango dela, eta seguramente ikusiko dugula berriro Fall Guys, pentsate denbora da txiki batian bentsat, hori da, berpiztengo dela. Eta gero ikusiko dugu noizatea irango da, baina benetan da lagunekin eta jolasteko joku bat, barre batzu bota eta talde pasa on bat egiteko. Eta hori duan izatea, kiston puntazoa da. Eta txapelketareke atera daitezke. Ja, igea eta prestatzen. Hori da. Txapelketa usaina dago. Bai. Eta, bueno, komentatu baitare, PC-ko bertzua Steametik Epic Games Storera pasatuko dela. Imaginatzen, lander hau hobeto jakingo zu baino. Steameko jendeai mantenduko zaio, ez? Bai, mantenduko dago, bai. Da Rocket Leagueen kasu bardin da. Epic erosteko aukerarik izango, ez? Hori da. Altzu, ja erositxe badeko zuen, altzu, deskarregen nahi zuen moduen, ez? Ja, joko zurie da eta hori hola mantentzen da. Baina jokalari barrizek Epicea dere gore, Steamen ezingo da bezkura. Vale. Hori da, eta bueno, Nintendo Switch, Xbox Series Series X eta S edo One, eta PlayStation 5 kontsoletara iritsiko da, eta nola ja PC eta PS lauan badagoen, ba,
puntazo bat izango da. Gainera, guztie joku crossplaya izango da, eukiko duzu aukera jolasteko, konektatzeko nahi duzun plataformatatik. Hori da benetan interesgarri ze joku honena, ja horregaz bakarrik. Osea, ja esaten duzu, txapelketa bat egitea nahi duzu, eta, bakoitza bere plataformaken jolasten dago, eta aurrera. Netzate puntazo da. Eta gero, editore badoita iragarri da, ez? Mailak eta probak egiteko, nik uste eta udara baita oso interesantia. Ze, azkenean nik ikusi izan dut, bastante Twitch eta YouTubeen, eukibarik jokua. Eta ja, proba batzuk ezagutzen zen, errepikatitxe zen. Eta badago azkenean, badoka grazia, jakitzia nola egin mapa guztiak, eta ona izatia ezagutzen dituzun mapetan, baina baita dauka grazia, eventoak egin, eta ezagutzen ez dituzun mapen horriak jolaztea. Orduan, nik uste dut editorianak ez da puntazo dala. Bai, jokun grazizio hori da, lekuz ezagun batera botatik edala, zen biotamen galduten abil, hori da honena, osea, ja, jentia alba nazi sortzen. Eta badagoen jartzen man aukera bat horrek ez, hausaz jarri eta deskargetako edo zure partidatan sartzeko moduren bat, ja, listo, ja, horregaz. Zenbat pertsona jolastu lehik aldi berian? 30 baino gehiago. Hori da, 30 edo ziren, ez, partidako etxin usteot. Gero, politikoa, ez da, ronda batetik bestera ja bajatzen da zela, baina. Baina imaginau, juntatzen zatela hori, txapelketa bat egiten dugu gamer hauntzean, eta berroba izartzen gara. Bai, oso ondo dago. Eta baina debalde izatean da esan dezutena, plataforma guztietan egotean, joe. Bakoitzak osoan sentitzen, bai. Nego zu urrengo albistera pasatzen gara, Lander. Bai, urrengoak niri ilusinio berezi bat etxezte, ze, lehenengo oin urte beten gendun saio horretan, ez? Damenik horrela ikusten dugu bere tasa mitikoa. Oin urte beten gendun lehenengo saio horretan, erabaki gendun The Legend of Zelda Ocarina of Time mitikoari buruz horregaitzi, ez? Batez be, zuek, ez nirek eukitzen duen podcast horregaitzik, ez? Denborraren Ocarina horregaitzik. Eta, esan behar da, askok ezagutuko duzu joku hau, bideojoku zaleen artien supermaitatu da, ez? Askontzat historiko jokurik onena. Eta, aspaldetxik ibili dire zaliek Nintendo 64ko joku hau PC-era edo, beste plataforma batzutara eruteko bidien bile, ez? Joku ebera dekonpiletie lortu bien, hau da, bertako tatu danak, informazio dana, tarati lortu bien oin hilabete batzuk. Eta bain lortu da bena da PC-ko porta itxi, ez? Hau da, joku originala bera natiboki ordenagailuetan ibiltzie. Holako proiektu desberdinek egon dire, sale talde desberdinenak, alan dabe garrantzitsuna ontsen momentuen da Hardware Masters taldeko kideen lana, ez? Eta honek sortu da bena da, Ship of Harkinian detzen da tresna bat, berez tresna honek ez dakarrez zebez, lortu behar dugune da Ocarina of Time ROM espezifiko bat, eta hortik ataraten dugu informazio dana, modeloak, animazioak, musikie, testurak, eta horregaz sortzen dagoena da PC-ko port natibo hau, PC-en jolasteko, zuzenin jolasteko modue. Alan dabe, zer dakar honek, izetez emulatzaile bidez algendu nahi hau, ez da, Nintendo irutaleko joku hartun, eta emulo besteri parik. Baina, honek PC-ko port honek dakarrena da, beretasun pilo, ez? Alde batetik, kalitetan handiko grafiko deko guz, bere izmen handi zabetara alda jolastu, 1080 lauka gure dozune, berez. Pantalla zabaltzako euskarrez ditzu dutzie, giroskopio bidez, badibidez, arkuegaz eta biltzeko giroskopikaz alda. Nintendo irutaleko kontrol sarkitu horrek ja alboratute ez. Eta, horretaz aparte, modak sortzeko aukeri sartun dabe bai, Discord kanala deko proiektuek eta jentie dabil zorakarizik jartzen, ez? Efektu barrizek, etxai barrizek, animazioak, tanetarik ikusten gabiz. Baina lan da interesgarrize da, hau PC-ko porta hon ja azte batzuk urtezan. Oinen da bine da 2.0 bertxinoak kaleratu, eta honek ja oineko bertasun importante gizadakaz, ez? 60 FPS-etara jolasteko aukeri dau, Linux bidez bai, oin arte Windows-erako bakarrik izan, oin Linux-etik behatada dabe, horretako partidan editori dau, trikimailuek badibidez testuaren jokutie, egaz einalizetie, Breath of the Wilden moduen edozein hormatik eskalatzen ibiltzeko aukeri edau, olako zorakarizek hasi sartzen, ez? Eta, joku honen salie bazaren egiz izan, kristona da. Probatu dazu? Bai.
ibilinaz eta Steam Deckan ibilinaz janera. Esperientzia, osea, konparatuta zezu, emulatzaia mebiliza, bastante. Emulatzaietik postera, benetan igartzen dozu. Batez be, 60 FPS horrek, ez? Joku, berez Ocarina of Time, PAL bertxinoan 17 FPS-tara ibiltzezan. Osea, oitxute gauzen dauk, oitxute gauz, besterik parik, baina desberdintasune asko igartzen da, pila igartzen da. Postagarritasunerako aldatzen da. Ez, gehiago da, Bisualki. atal bisuala, zelan ikusten da, azken batien, esango dugu Ocarina of Time gaur egun nahiko ortopediko dala berez, ez? Orduen, etxon ardure, tasa baju haure jolastiek. Baina asko eskartzen da, ez? Asti jokue, ez? Kokiri baso mitikoan eta efektu danak ikusti jarina mobitzen eta pertsona dana bebai, eta beste segiduen igartzen da zer da, eta pila eskartzen da. Zeganera badibidez, untxe Switcherako oingitzi atara bilen, ez? Nintendo 64ko joku kasasi ziren, berdan Ocarina of Time dau, baina azteko olakorik, azteko olako, atal grafiko antzako edo aldaketarik orduen. Sale talde batek hau dena itxi, Zeganera hori, aipatu dugu PC-ko bertsinoa, baina berez dekonpileta dau, eta edozein plataformalako bertsinoa sortu aldabe. Gustatu Wii U-rako da bezala itxen, Androiderako eta iOS-erako batarako da segurunik, kontsolatarako, modita dozenatarako, edozeinetarako gongo da. Orduen da hasi baino ez dire joan egaz, kusagarri pila gongo dire, iragarri dabe atal grafiko aldatzeko modak bebaietzen da bizela, holan, Super Mario 64ko PC-ko portagazen dabe moduen, render originalan itxuri hartuniko modeloak etzen dabiz. Orduen, joku honen sali bazaren, gozada da ikusti etzen dabizen lana. Bai. Tope. Osa, que ba, girezuek be, hainikoan komentezen duela, baina urte bete ez duzula jolaztu, hamenteko zeukeri. Ni baino gan Elden Ring bukatu nahi zen. Nik azpizatzetatik ez dut ikutu haindik. Vale, ez baina, nik ikutzen duen, ez jamen, baina ez du pasatzen. Joku horretan hori atxarren apuretitxi, eta azara bolte edo gogo izabaz eta gozak paseu, edo jadoan astute. A ver, nik uste dut, hartze jatzula, da, baita Elden Ring, ez da momentu baina, bueno, Elden Ring ez dala Dark Souls, oinarrizko bat bezala, neurtu duzula oso ondo, eta galtzen duzunean peiseñaro, asko egartzen duzula baizik eta, pixkat, matxakatzen, esan dute, a lo bruto, esaten dana, hartze jatzu berri eskua, ziren hasiko trakets, baina hartze jatzu. Nik hori sensazioa dut, igual, aste bete laga da, baina gero hartu. Eta nik hori mandorako nahiz ibiltzen beste joku batzutan mandoak, eta hori bakarrik. Esaten dut. Joku horretara alba duzu mandoaz, beste dozeinetar alduzu, Osa, hor ez dago... Kusiko, Red Dead Redemption laganean horregaitik eta... Bueno, vale. Horre botoien kombinazio asko dauz eta igual galdu itxez. Neri kostatzen baldin banago mugitzen, adibidez, narkoaken disparatzea, apuntatzen, hori da nintzat, neri kostatzen. Horre giroskopiak pila laguntzen dugu, Oin badibidez PC-en ezingo duzu, baina Steam Deckan adibidez aldo zule jarri, asko laguntzen dugu, Bai, Zu mobiduta bizkate makina? Hori da. Zuk joystick egaz apunten duzu, baina gero azkenengo txak hori, presizio ajuste fina, Hori da. Doiketa, oso ondo. Vale. Bueno, aurrera goiez. Aurrera jarritzen dugu, eta astero bezala euskerazko jolas bat, aste honetan kasualitatez bi gainera, izango dira, eta bueno, lehenengoakin, Shadow Racer da jolasa, Digipen Bilboko eskolako Team Cactus ikasle taldeak eineko jolasa da. Halako autolasterketakin, alkarrekin borroka, pixka gogoratzeit, Carmageddon ez, baina nola zan jolasa autoakin elkar jotzen da. Bueno, Carmageddon baseukan asko. Destruction Derby dolako ere mat. Destruction Derby. Pixatore gogoratzeit. Eta... De hecho, nik, bakatu baina, Carmageddonen karrerak egitxoan irabazten. Normalean eraban karrera ikiten. Itxen esan, txikitzu beste kotxe danak eta listo. Bukatzen zan, irabazle bukatzen zan. Haizu estrategia bada.
balio. Bai, bakoitzan estiloa. Ba, bueno, Segi. jolasa egia da ikasleak da izatea, normalean motxak izaten diala. Baina, bueno, neiko, motxa izateko neiko ondo egina dago, tinkatu zen lan honek. Eta, bueno, hirugarren pertsonan gidatzeaz eta aparte, halako puzleak ganeitu behar ditugu, beste pertsonakin hitz egin, eta, bueno, esan duten bezala, beste autoekin borrokak egin. Eta, bueno, lau mekanika oinarrezko ditu, bat derrapatzea, bestea turboa, hau ez dakit, enaiz ibili, baino, derrapatzeatik turboa erazten zu, hori mitikoana... Ez uste dut, mitiko da, bai, baina ez uste dut bakarrik karretan doa, turboa era. Gero, distiratzea, hau lander pixatu beto azaldu beharko iguzu... Da, olako iluntasunen aurre kontra behar duzu jokuen kotxe ilun batzun moduko dire, eta lortzen duzu foku bet argitzen da, ez? Orduen hori da zure erasotzeko modu bet. Alan Wake. Tiro itxil, bai, Alan Wake, bai, tiro itxil ez da. Aurrekoa plof, horre flasato bat boten duzu eta kotxiek egaz botaten duzu. Eta, bueno, azkena izango litzake izostea, izostea ez barkatu. Jotzi da, hori da, olako eurreko, ez da izan esan, trenak betiko edurrek entzeko katxarroa ez da izan entxeko norri, olako bat lortzen duzu eta kotxi joteko ez, botateko. Niri egitze da, olako PlayStation bateko garaiko joku egartzen zela burure ez, ez dakit, ez tekote titulo bat buruen, zehatza, baina olako kutsu zar bat deko, ez da igrazin izazte. Baina, bueno, izatez da zelda bat kotxikaz, ez? Kokaleko dizberri desoaz esploratzen, puzzle txikitsuek dauz, ez? Hau, ez da hitz, oneri diztira baten bota da, flash bat botota, ate bat zabaltzen duzu, bestiek, ero borrakak horre arena txikitsuetan moduen. Holako zelda kutsu edeko eta nahiko kurioso da, nire guzti gate, hori betikoa. Aritzik izan dabena joku laburre da, motza da. Baina, arrazaletxu bototeko honetara nahiko ondo. Kistan itxura txukuna duka, Horrela. Ni trailerretat inbetatzen nuen Destruction Derby bezala, zala, hau da, arena baten... Lasterketak edo, ez? Ja, ez. Zu bakarrik esploratzen da, gero olako arena txutera baietz zara, baina ez da ikusi lasterketarik bentzet. Vale, bueno, probatu horrekoa Shadow Racer, ezatea Steamen debalde dagoela, beraz. Ez dago eskusarik ez probatzeko, eta bigarren jokoa, Arlight Beat da, alako plataforma musika eta puzleak lotzen ditun joko bat, Digipen, hau gizkiz banau Digipenen egin da baita ere, bai? Bai, hori da bizek dire Digipeneko, bai. Bai, oinasi dire Digipenekoak laugarren mailako ikaslien jokuek kaleratzen, ez? Eta hori bilinaz fitxetan ia zentzu da euskera zentzuk ez, da, bueno, hone topetaz momentuz, gero gehiago egongo dire, baina hone dire untxata da bizenak. Eta, hoize, hau Arclight Beat hau, gaur bertan emuten da. Ba, beira. Eta, beira, hau ez naukan fitxatuta. Eta, hori, doinoan erritmoan bitartez, ekintzaz berdinak ezarri izango ditugu. Badira, beste jolas batzu baita ere musikaren erritmoakin ekintzakin behar dituzuna eta pixkat horrekin jokatzen dutenak. Eta, bueno, pixa plataforma estiloa da. Azken finean jolas, simplea ez dut ezango txarra alako, baina erreza, baina, bueno, musikaren zea hori sartzen du, betire zerbait ezberdina ala, zen normalean musikaren erritmoakin hori jolasteko mekanikatara lotzea ez daude jolas asko daudenak, baina zerbait berria izaten da, zerbait pauso hori ondo ondertzen junbertzeana. Hori da. Eta, bueno, guztira hogei bat maila daude, esan dugun bezala, ikasleen jolasak ez dira oso luzeak izaten, ze ez dutelako denborarik izaten jolasak garatzeko eta. Eta, bueno, baita ere sekretu batzu daude, ez ditugunak esango zein dian. Eta, bueno, hau ere, aurreko jokoa bezala, Steamen debalde daukazute, probatzea nahi badezute. Eta, bueno, amaitzeko zan, Digipenen hitzetan, esan dutela euskarazko jolas gehiago datozela. Beraz, urrungo irratzaiotan
jolas gehiago izan ditugu. Egongo dire gehiago, bai, egongo dire gehiago. Kriston maia, ez? Digipeneko joko honek, ni bentsat aluzionatzen nabi. Nire hau pila guztiante. Benetan dira gauza oso txukunak, Eta gero hemen, politxa izango zen jakitzea, beste kantu batzuk sartzeko aukera dagoen, ez? Izatez esteko, guzi da, deko zule olako, ez doinu, kantu bakotxatik, ez bere denpori edeko, eta guzi da, kantu horren barruen aldo zule sartun, ekintza kopuru desberdin bat, ekintzak dira adibidez, plataforma batzuk mobitzi, kolore batekoak. Edo batzutan, olako salto bat egoti, ez? Hori doaz, abestizek ikusitzu duen, luzeri edo, ze pututan doan, eta puntu bakotzen batzak, hau plataformen mobidengo da. Edo, honek salto ingo dugu. Orduan, jumizera horregaz jokatzen, zuk gure duzun orten jartzen zorrek. Jumizera jokatzen horregaz, maia alik eta harinen gainditzeko bidieto behar, esango dugu, ez? Ja. Orduan nahiko originala da zentzu horretan, asko guztiat, hori. Honek eukileike bigarren zati bat, ez? Esatien dut, zuzaztia musika bat, eta berak etxia autogenerazio moduko bat. Bai, azkenean abeste batetik, bitak, pauso, zea horiek ateratzen ez da zaila. Ez dakit, baina esaten dut, badaukala potentziala, nire ustez. Bai. Nire bentset hori asko guztiat, da aritzik izan da bena, ez? Plataforma aldetik mekanika simple dekoz, ez teko besterik, zuk olako kasama bat mugitzen dozu eta salto itzen dozu. Baina gero hori abestizen kontuaz eta ritmoan kontuaz, ja, gauza kompliketan doaz eta ikusetaz maila batzuk oso guai egon dizinak gainitzeko, Horre, azkarre bili bezala eta, ez? Oso ondo. Bai. Bueno, eta ondo pentsatu maldin bajartzu, azkenengo albistera basatzen ga. Klikasank txapelketari buruz. Klikasank azkenean Bilboko Gamerren txapelketa, lehiaren bigarren txapelketa hau bukatu zan, eta okerrez baldin banago, ibili zinaten Lander eta Gari, horre iruzkin gintza lan eta no. Satari lan. Hola da? Bai. Hori da. Lander ustez jodatzen. Hori da, Bilboko dalak eta uste. Bueno, Lander, arazoekin, ¿sabes? Ez dakitzea bueltan bana edo ez? Bai, orain bai. Vale, hori da. Orduan, ibilizien Gari eta... Vale, Lander eta Gari ibilizien, hori, Satari lanetan. Eta, bueno, jolastu zen Bilboko udalak eta Euskaltzalen topaguneak prestatuko ekimena da, berez. Eta final handia, Bilborrok aretoan jokatu zeben, larun batian. Eta, azkenean, bueno, norkiragaz izan, Zulik jokalari izan zen txapelduna, eta iaz irabazi zeban Orobitz, bigarren zailkatu izan zen. Bueno, badago Gamerountzeko horrean honen albistea ikusterik, eta baita bertan daukazue bideoa final guztiarekin, ez dakit ordu eta 20 minutu inguru irauten daben, eta baita esatia, izan zala publikoak egindako ekintza bat, ezta? Hori da, gure aldetik, bentset niri Gamerountzen dagoenetik, publikoa esatzen dugun lehenengo ekimena izan ez, batez beholan esatari moduen eta ez, bai Twitchetik eta bai bertan Bilborroken. Da izan oso gustora egon ginen, bai Gari eta bai ni, jenti animetan eta ez, azken batien borbidu zirenak geizenak zenidiek edo lagunek izan ziren partartzailenak eta orduan hori egertzen ez, tentsino maila bat egon zen. Eta, jode, esan behar da, bai, pike nahiko txegon zen, horre partida bakotxan asterakoan hane biltzen ziren, ez konfigurazio aldatzen agientiena eta holan, denpora pila moten bilen horretan, eta hori egertzen zen, ez, lako, jode. Bai maili euren aldetik eta bai tentsino hori, ez. Eta hoize, oso gustora egon ginen eta erakutsi bien maile sekulako ez izan, egiz izan. Eta holako gizagutxiko gogoak azeratu ginen, Gu bentset, pandemizen hostien, hainbeste txapelketa eta ekimen online egin hostien, hor jenti gazbiltzi eta ja beste guzat izan. Oso, ondo. Eta hori izan zuen. Maila oso ona, ni bertan ez izan egon, baina ikusi nun pixkatzean, zuzenekoa, eta harrituta gehatu nintzen, ze maila hori nik horrelako golak eta sartzen Rocket Leagueko profesionalei da ikusten izkien, eta orduan. Bai, beretan. Harritu egin nintzen, hemen Euskal Herrian olako maila handia daukatan jendea gotea. Zantzari, parik, enik ordu pila sartutzetez Rocket Leagueri, ez da izan dikot esan, berreun edo iruren ordu.
Eta ez dut olakorik. Gutxarra geha Lander. Bai. Zalatxari, bai. Ondo, oso ondo. Bueno, hori, ez, Kiristonetako ikusten da bideoan, ikusteri baldin badaukazue, entzuten zabiztenak, merezi dau, ze da baloia benetan kontrolatzea eta kotxe batekin, zabiz? Zuek saiatzen baldin bazate, Rocket League ez dakit doan dagoen, egon zan doan Epiken. Doan dago, bai. Oin be doan dago, deukuz aukera. Epic Storen da kontsolatan be bai, doan jolasteko aukeri dago. Hori da, probatzeko aukera daukazu eta benetan nik uste dut, hasiera mentak kriston zaila dela. Eta, bueno, esan behar da, azkenean lehiatu ziela bakarrik 10 eta 18 urteko gaztiak, 50 bat izen moten egon ziren, eta azkenean finalian 4 pertsona jolastu zuen. Sariak desentea ziren, 150 euroko saria eraman zeban irabazliak, eta, bueno, aizialdi, hau azkenean da, Arrapa Sank, bai, lehen esan duguna, Bilboko udalak eta Euskaltzaren topaguneak egiten daben euskarazko aizialdi eskaintzaren parte. Azkenean euskara sustatzea dauka helburu, orduan gemerontziarekin enkajatzen dago egunean, eta, bueno, guolako txapelketak eta egiteko, prest. Orduan, bueno, benetan biztazo bajo, eta hortik baldin basabizte batzuk interesa daukazuenak jokuan, galdetu eta igual datorren urtean berriz egingo da, edizioa. Bai, jendeak eskatzen badu eta gure partetionzat oso gustura giatu gina, beraz. Hori da. Alan dabe esan behar dugu hori, txapelketan aldetik eskuartien ja badeko guzela, hori, ez dako dugu Fall Guys, baina alan dabe beste gozatxu pare bat edo beste badeko gu, orduen adi, gure zare zuzelari, eta komenteko dugu raukeri jolazteko karaz. Bai. Hori da. Eta bueno, albisteak amaitu ditugu, gaur albiste asko ondia. Eta analizira pasatuko gara? Eurrera. Venga. Analizia. Bueno, komente dugu horrezta Nintendon joku bat izango zela gaurko gure izpidea, eta egiz izan aurtengo Nintendo jokurik garrantzitsunetako bat da, ez? Ez badan garrantzitsuna, ia zurtetan urtean maiera, baina aretxeketanik jolastu dugu Kirby and the Forgotten Landera, bueno, Kirby urte hurrena izena bengitzi, eta horregatxik purrete kain izartzeko erabak izartzen dugu, ez? Hori, azken batien Kirby 30 urte hurrena ospatzeko, ez? Joku izen dela esan behar dugu. Eta oinarteko Kirbyn jokurik handizena ez da, zalantzari parik. Bueno, betianik ez, nahiko joku simplik izen dire orokorrien, bidimentsioetatik ez da urrundu askotan, igual, bere joku asko irudimentzietan ezen arren, jostagarritasune bidimentzietan mantendu da ez. Baina kasu honetan bai, guztiz igaro da irudimentziotara. Eta hori ez da, komplexitasun maila handitzu da, azken batien, horregatik, eta esan behar da olako Super Mario 3D World ezagutzen bada zuen, horren antzeko joku bedala esan behar dugu, ez? Kamera finkoa goten da, apurut aldoso mogidu, baina ez da, ez, betiko plataforme hori aurrera itxiena, ez, erronka gainitzute, ez teko komplexitasun handirik, alan dabe, beste maila bateria garu dizen arren, baina hori da helburu, ez? Mailak amaitzi besterik barik. Bueno, eta kolekzionableak gero sekretuak eta horiek biltzea. Hoize da. Egiz izan, pantalla bako txinko zapila dago, ez, biltzeko. Segun, apurrot historizio komenteko dugu, ez? Oso simplea, Kirbyn estilora, beste dimentsio batera bidaiatzen dugu. Eta bere helburu da honek, Waddle Dee deitzen dizen izaki, ez? Kirbyneko izaki ezagunek, horrek salbatzen jutia. Azkenin maila bako txien dauz, horako kaiola batzutan, ez? Batzutan bider dizen bestatxotan eskuteta, ez? Apurrete esplorazioa bultzatzen dutxo jokuek. Topetako honek maiatik zier. Eta aparte, maila bat amaitzen duzu nien, ez, igual, ibibazaren bueltaka da danazploretan, gartzen datzu, ez. Tope biherrezen zen, ez dakizen bat, haule topetako, enbiherzen duen, ez dakizen bat lora ikutu. Ez dakit nundik ibili, honek ez joti. Azkenien, ez, erronka horren aztarra moduen, pista moduen emoten dutuz jokuek, behin pastan duzu nien, alandabe betiko ez, zuk aukeri dukozu eurredatzera bazabizen, batan topetako.
Batai maila bakotxa topera dago, beteta dago, olako sekretu kaseta, esan behar dugu. Baina, bueno, interesgarrizena zer da, kirol baten, da beti izin da hola, transformazioak, ez? Kirol transformatie, txarrak zurgatxie, eta, ez, abilezi barrezek hartxie. Haunditxutzen da, bera, zurgatzerakoan. Hori da, bai, oraingoan zehun ze transformazioekin bai handitzen da. Hori da, hau da, igual, barretasunik ez, interesgarrezen da, horrek transformazio barrizek. Bai, irratsaioan entzuten aizatenak ez dute ikusiko, baina, bueno, trailerra ikusten mazute. Eta, bueno, Twitchen zaudenak ikusiko zute orantxe justu, ba, bueno, kotxe bat, auto bat iresten du, eta, bueno, auto bat kontrolatzen duzu. Orduan. Hori da, ona da, ez dala etxen, ez, beste txarra moduen, nolako txano bat lortzen dela, ez, kasu honetan, auto osorik hartzen dugu, formila hartzen dugu horre, ganetik egon basa moduen. Baina, bueno, bere botere barri, auto baten kasuen, gidatu egiten duzu, gero bastakitxolako, ez, makinak, latanak edo janatezinak asus hartu bai, eta horrek botatzeko aukeri duzu, ez? Bai. Baina, bueno, hor da aparte betiko almen normalak dauz, ez? Zuzko kirbi, izotzeko kirbi honek desberdinek, ez? Bai, espatakin igual oingoan bai izan behar dut, hori espatan linken etxanoa daekola, ez, honek betikoak. Hala da oingoan aldetxar bat bai aukidu niritzako, dala, azkengo joku, ja urte luzitako jokuetan, abilezi bakotxagaz, mugimendu desberdin pila aukidu. Askotan, astarteko menuen, olako zerrendi jartzen izan dutxue, eskusa desberdinek etxeko, eta batzukaz pasada bazan. Hemen joku barri zen, atal grafiko aldetik eta mekanika aldetik asko hobetu dan arren, transformazioak nahiko simpli dire, eta aukiko dugu asko jota eraso bat edo bi transformazioako. Alda bai badeko guza barri bet, eta da transformazio horrek hobetzeko aukeri, ez? RPG estilo pixkat. Hori da. Olako plano modukoak topeta pantalla batzutan, maila batzutan, adibidez, espatio hobetzeko aukeri dago, ez? Espata normaletik, linken txanotik, beste olako berserker edo etxai pasati baten itxuriako dugu hartun, da espata erralde batera joan hortik, ez? Orduen, hori, transformazio bakoitzak mugimendu kitxia dudiko igual, gero horreko betxeko aukeri dago eta guzat desberdin egitzeko. Bai. Eta kitxorre, nahiko bizitasun nahiko emoten dabe, ez? Beti zabiz, hau lortu dut ikusteko urrengo transformazio zelako izango da, bai itxura aldetik, ze itxuri barreztutzen dabe, baina bai abileze aldetik, ez? Nik pare bat mejoratu nitun, eta itxuraz gutxi aldatzen zian, eta etzin zentzazio ematen mejoratuta gehiago kentzen unik edo. Haien nire pertzepzioa izan zen, eta gehiago mejoratuta ja esaten zenun bai, merez izan du, dirua edo erabiltzen duzu, ez? Bai, planoaz aparte dirua erabili. Hori, maia eskotan dago diru eta gero olako izar moduko batzuk, gema moduko batzuk horrek batu bierzen duzela olako erronka berezi batzutan dauzela mapa orokorrien. Hori da. Eta, bueno, irutzen zaidena, bueno, momentuz askoz nintzen ebili baino, ez dakit, ez ziula konpentsatzen egitea. Eta ero, kuriosoa daude, alako figurita batzu baita, nola zango nuke ba, Nintendoren miak figuritak dianak, batiportako batzu bezala daude kolekzionableak, eta gero... Hori, amiguak, hori da. Hori, amiguak. Eta zeure basean daukazu, alako makina... Traperra ez dut esango, baina moneda bat sartzen duzu, eta... Honek, gatxapon mitikoak japonen errana. Eta ateratzen zu bola bat, eta bola hortan tokatu laizke figurita horietako bat. Eta tokatu laizke horrepikatzea, edo ez daukazun bat. Eta horrela kolekzionatzen juteko, baita ere. Nire pila guztiat, eta da, Kirby joku ikitzen duz HAL Laboratorik, dala Sakura, Masahiro Sakuraien enpresi ez. Eta hau da bebai Smash Brosak ikitzen dauzen, bueno, edo gitzinez brawler arte egin da bezenak. Hau figuritan kontu Smash zarratan egotezan, oinak kendu dabe. Eta nire pila guztiat, horrek batzen juti ez, bildu mietxie, eta gero... alzuz batu, eta gero ikusteko aukeri dukozu, personaje bakoetan informazioagaz eta holan, hori oso ondo dago. Eta igual amaitzea aldera, ze ja orduare badegut da. Nik uste Kirby hau laburbilduko nukela, Kirby bat oso ondo da hona egin da, bere akatzake bauzka, danok jolas guztia dauzkaten bezala. Oso ondo da hona egin da, baino
ni pixkat nitzana ondo zegoela irutzezek, baina nik ikusi nun niretzat ez dela jolas bat. Nik uste hau familian ibiltzeko, aurrekin ibiltzeko, gaina kooperatiboare badauka, beraz, norbaitekin ibilia zaitezke. Nik uste horrentza dela jolasa. Ez dut esaten heldu bat ezin dela divertitu, gustatzen zaiona noski. Baina nik behintzat ez nuen sentitu niretzako jolas bat zanik. Eta ero, nahiko erreza irutu zitzaitan. Hau da, akatz larriak egin behar ditu, eta oso geskin behar nuen hiltzeko edo... Hiltzeko, ez? Bai. Nitzeko hori da Kirbyn arazo askotan, ez? Dekiz joku oso divertigarrizek eta ikusten zu teknikoki da oso ondo dauzela enge, baina mekanikoki horren simpliek dire, azkenien aspertu itzarela, ez? Jo, adibidez, Mario 3D World, ez? Honegaz alderatute. Mario 3D World maia bako txinko, barri izartzen dutxue, gero hori hobetzen doaz, ez? Sakontzen doaz horretan. Kirbyn ez da gualakorik, eta azkenien joku osoa barri nintzetik, zara, eurredatzera, txarrari pin-pan bi golpetan nintzen, eta azkenien nekatutxe zara. Baina, alan dabe oso maila onara kutsi dabe, eta... Bai, eta oso polita switch bat izateko oso ondo ikusten da. Ba, bueno, aurrako balin maitu zute... Baina, bueno, hori zeda, ez da, azkenien... Jola zonga ikutzen zei. A ver. Bai. Egunen batean probatuko. Oso, nik uste dut gaurkoak onaino emon dabela, eta hemendik bi aste barru egongo garela berriro, ondo baderitzo zuzue. Bai. Ederto. Así que, bueno, besteri barek, agur, eta ondo izan. Ale, agur. Agur. Asko jolastu.